Kaixo, nora naiz? San Bizenteko liburuzaina. Bideo honetan, e-film plataforman eskuragarri dituzuen filma batzuei buruz hitz egingo dizuet. Espero dut zuen gustokoak izatea. Aukeratu ditudan guztiak ezaugarri komun bat dute. Agertokia eta paisaia, pertsonaia bat gehiago dira. Protagonisten izaera eta filmaren bilakaera markatzen dituztenak. Hasi gaitezen. La próxima piel. Isaki Lacuesta eta Isa Camposen 2016ko filma. Hueskako Pirinioetan lokalizatuko pelikula bizia eta konplexua. Frantziako ospizio batean gaude. Orain dela urte asko galdu zen ume bat agertu dela dirudi. Orain, Leo bezala ezagutzen dugun gazte honek ez du gogoratzen bere iragana. Bere ama izan aldenarekin doa Pirinioetako herri txikira. Giro hotz, basati eta aldi berean itxia eta zapaltzaile horretan, galdera bat zabaltzen da filme guztian zehar. Leo, galdu zen umea da edo familia baten beroa bilatzen duen gesta anonimoa? Amaieran jakingo duzu. Hurrengo medioa, Midnight in Paris da, Woody Allenek zuzendutakoa. Frantziako hiriburuaren sarma, historia, koloreak eta irakite kulturalak Hollywoodeko gidolari baten bizitza buruz bera jarriko dute. Ezin duzue galdu komedia bizizale eta entretenigarri hau. Hiribarre batekin amaituko duzue emanaldia. Eta amaitzeko, Greziara joango gara, Peloponesoko kostaldera. Richard Linklaterren Before Sunrise trilogiaren azken pelikula da proposatzen dizuedana. Antes del anochecer. Vienan hasi, Parisen garatu, eta Greziar paradisu honetan ahultzen hasten den Celine eta Jessiren amodioaren testigua gara berriro. Elkarrizketa ebakorrak, errealismo gordina eta mediterranear bizimodua dira pelikularen ardatz nagusiak. Benetan gomendagarria. Eta honekin amaitu dugu gure gomendio sorta. Gogoratu, 3 filmak e-film plataforman aurkitu ditzakezuela, eta hori bai, gozatu 3 istorioekin. Mila esker eta ondo izan.